Sun Magoa aurkeztuko dizuegu orain. Gasteizko Mago Handia 2011 urtean Espainiar Estatuko ilusio handien magoriko onena izendatu zuten eta 15 urtetik gorako esperientzia du. Batez ere, eskapismo eta desagerketa ikuskizunak eskaintzen ditu, baina aurrei begirare baditu hainbat ikuskizun. Josebak bisita egin dio. Kaixo, Sun Mago naiz eta ongi etorri ilusio mundu honetara. Sun Magoaren geberan Iñaki dago eta zu agitze txikitan hasi zinen magiaren mundu honetan, ezta? Bai, nire ibilbide profesionalari dagokienez magia mundu honetan 7 urtekin hasi nintzela esan beharra daukat. Egun batean telebista ikusten nengoela mago baten emanaldi ikusi nuen eta egia esan asko gustatu zitzaidan eta pentsatu nuen haundietan magoa izan nahi dut. Hemen eserrez eta hemen ere ez. Beitu txikilitxin txakalatzaz. Eta hemen dago nire usoa. Magia! Momentu horretatik aurrera, era autodidakta batean profesio hau ikasi nuen, liburuekin, bideoekin eta truko batzuk erakutsi zizkidaten mago batzuei esker. Hurbilezko magia egiten hasi nintzen, eta adibidez soka, kartak, txamponak eta abar, denborarekin antzestokizko magia ere egiten hasi nintzen. Gauzak horrela izan da 2011 urtean magiazko sari nazionala irabazi nuen. Zu Sunen laguntzailea zara, ze magia truko mota egiten duzue? Bueno, lehenik eta behin ilusio handiko ikuskizunak ematen ditugu, batez ere desagerpenak eta agerpenak, eta horretarako mota honetako makina handiak behar ditugu, Las Vegasetik ekarritakoak asko. Guk magiarik ikusgarriena egiten dugu, David Copperfield bezala, magia handia. Lortu dut! Sekula naute hipnotizatu eta oraintxe eginen omen naute, ez dakin ize pasako den, Gasteiztik Joseba Olagarai, Euskal Herria zuzenean.